Txorien eta raok, ongi etorriak gurera ostirala dugu eta astea bukatzeko erzeta benetan berezi batekin gatorkizu gaurkoan. Txiste eta guztia gainera dauka, ez? Bai, bueno, txistea ez, takit. Zein bioso? Doro what? Doro zer? Doro what? Doraemon? Ez da Doro... Claro, Doro what, ez da Doro what, ez da Doro what. Ze txarra. Bai, berenan. Programa kantzela hoi midozkue. Holan jarraitzen badugu. Bueno, Doro What da Plateronen izena, baina What, bakitzu ingeles ez, bada zer, eta bueno, hortik euskeratuta izango zen, Doro zer. Xiste bat. Doro zer, euskeratuta. Hori da, Doro zer. Ba, Doro What, hau Etiopiako errezeta bada, eta azkenean, nahi du esan, oiasko erregoziera izango zen, ez? Bere esan nahia, baina, esan dakoa, espezie ezberdinak ekarriko izkizugu, kozinatzeko beste modu bat, Afrikatik adinaukoan ekarrita bezala, oiasko egingo du, segi esan han bada olako errezeta oikoa, oiasko erabiltzea, sukaldean, eta nola egingo dugun gure Doro What errezeta hau, oiasko amostuta dugula, gatz eskukada botako dugu, limoi zukua, ur pixka bat, eta horretziko du 20 minutu ontzen. Arrautza batzuk egosiko ditugu, 10 minutuz, eta gordingo ditugu zurituta geroko. Oiaskoa gorrituko du, behin garbitu ondoren. Tipulatxak eta tipuletak gorritzen jarriko ditugu hor, oiaskoa sartu, 15 minutuz, tomate kontzentratu eta tomatea gehituko diogu, jengibrea, baratxuria, berbere espezia gehituko diogu, ardo pixka bat, eta arrautzak zulatu ingo ditugu egosita lau aldetatik, oiaskoarekin batu, eta egin da egongo zen. Orduan, berezitasuna da, espezie nasketa hau, dala etxean egin aldala, espezie nasketa, berbere, bestela saldu egiten duten nasketa hau, berezi hau. Eta, ze espezie hau gitzen ditxua? Behiratzen honitzen etxean eta erosi nuen azkenean, baina pixka danetik. Jengibre bai? Bai, jengibre bai. Gero kumino ebe baduka, piperrautza baduka, enaiz batzen zeintzu ziren, baina, bada holako nasketa berezi bat, gero, hau estiurakin bustitzen dute, estiura ez dut lortu. Eskatu nuen, eta atzora iritsi behar zen, baina, tamales ez izan, orduan, ardo txuria ekarri dut, ardo txuriakin bustiko du, baina, berezitasuna badaan, hidromiel, deitzen dana, erderaz, urrestia erabiltzea. Eta ero bai da berezia baita, arrautza hauek, oin egosten sartuko dituguena, hauek gero, iten direna, behin egosita gero, ia bukatuta honen hau, zulotxo batzuk txotx batekin egin, sartu saltzan, eta arrautzak zurgatu egiten du pixkat, saltza honen zaporeak eta hori. Orduan barrutik geratuko dira, pixkat, kolore pixkatekin, eta hori zerbitzatzen da oiaskoarekin batera. Orduan, oiaskotik dana erabiltzen da. Ideia hon orduan. Batzuk esango dago eserako izena, ez Doro What segurako dago esatia honek. Dorok, oiaskoa. Eta What? Zer. Erregosita, gixatua. Ez da zer, What, ez da. Berriz txistiakin. Eta hori, Doro What, azkenean da, oiasko gixatu bat. Bai. Hemen, berezia danik, hainbat errezeta ikusi ditut, eta hor jartzen zuen, eskukada bat, baina eskukada bat, gatz. Orduan. Nioz, eskusa bat, Nire eskua txikia da. Suposatzen dut hau, eskukada, beste norbaiten eskuan, hau izango da. Hau, bixi egongo da orduan, gero. Ez, garbitu inbar da gero. Bale. Hau, eta limoi zukua eta limoi azala bota behar zaizkio. Horrekin, suposatzen du pixkat, ez, eta ur pixka bat. Gero xur bat ingo, dagoelako salmuera espres bat edo. Hori da, hor pixkat gatza hartzeko, hor somorron bat egoten bada hiltzeko. Hori akau ingo da, ja. Bai, era bat akauko da, eta nik hemen nuntzit, amitxe. Eta limoi zukua, bai emango dira zaporea, baina gero garbitu behar dugu, pixkat garbitu. Orduan, lasai, hor gatzpila bota diot, baina gatz hori gero ez dugu, esaten da moduen, txuletarei eta bakizu, ez gatzpila bota nola geruza egiten da, eta golpe batzuk eman, eta kendu egiten zaio, ez gainekoa. Oiaskoak hartuko du, behar duen gatza, eta besteak kendu ingo dugu. Balik, entzun dutena errezeta honen buruz, dauka ezaugarri deigarri bat, dala, lehengo itxen dala, tipula moreakin, edo, zuk tipulatxa tipula zurixia eta tipulatxa karriot, bai. Bai, eta ebra jartzea bala tipula moria, ura askarra ulurrutzen jako. Eta gero behin, tipula daula erregositxa ero,
hor sartzen jako olixo pila bat. Olixoa pila bat, danetan goiara, Bai, ez? 100 gramo olio eta holan jartzen zen. Guretako geixegi izango zen olixo kopurua jartzen jakola, eta orduan, gero bihurtzen dela kolako tipula pasta bat edo. Bai, hori egiten da, bueno, guk ingo duguna, gorritu hor pixka bat oiaskoa, eta gero hor, bai, olio pila bat, eta hor kipula erregozi olio pila hor da. Nik, moldatu egiten du, nik olakoetan, errezetak egia da, bueno, jatorrian gauza bat da, baina gero gure hausapaiak eta beste batekoa dira. Orduan, hau egin aldut, gazpila bota, baina gero kontutan izan da garbitu inbar dudala, eta hau azkenean zuk esan duzolako, salmuera ero antzeko bat izango zana, eta gero garbituko, baina bestea olioarena gehiagizko iruditzen. Bai. Osa, gehiagizkoa. Orduan, hau, oin, hemen nazu, eta 20 minutuz, Emoi oso hor masajetxua. Ontzen utziko, hori, hemen bai, gatza eta ondo banatuko ditugu, hartzeko, Eta, gero, aukitzen bozu aukeria ikusteko EITB-en aieran, zabindala gutxi ingauen bebai, Senegaleko oiaskoa jasa erara, zigorrek egin zauen, eta bebai, basaukan tomatia, basaukan tipula, eta basaukan limoi sukua. Limoi pila bat. Eta ematen zotzan, limoian ikutu hori hor, beraz, hori, ez dakit, kuriosia daukot hau probatzeko, ez dakit zesapora duko hau, geixau, igual tipulan gozotasuna, limoian garratza. Ni nahi pentsau nahi dut, berber espezian asketa horrek ere bere ikutu berezia emango dio. Tarrautzen da, bai, Bai, eta hemen dezko, oiaskoan erroak berez iten dituztena gorritu hor oiaskoaren gibelak eta erroak. Gibelak ez dituta aurkitu, orduan, bueno, gibel gabe ingo du, erroa bakarrik gorrituko ditugu, baina hauek gorritu, gero oiaskoa bertan gorritzen dute baita, eta horiek gero bukaeran sartu egiten dio, orduan. Zandako, oiaskoa, lumak izan ezek, beste dana, beste dana bai, ez? Orduan, horrek, 20 minutu erabile bitartean, egon bitartean, jungo naiz, barazkiak txikitzen, baratxuria eta txiki utziko dut, kipulatxak eta txikituko ditut, kipula moztuko dut, eta jungo naiz lanak aurreratzen, gero ja, dana, zeituan juteko. Eta hemen, ez dizu eta saldo, baina indut, behar badu ur gehiago ero pixkat, salda bat indut. Eta hemen, oiaskoaren atalak ez dituanak erabili hemen, bizkarrezurreko ezurdura guztia, eta egalan puntak, sartu ditut, azenari batekin, da tipulaz batekin, saldatxo askar bat egiteto, eta ero behar badut bustitzea, urarekin bustitzea baino, nik aukeran uste dut hobeto dala bustitzea, holako saldatxo batekin, ez? Bai, zigur ondo geratzen dela. Gero esan dozu, hor, berbere espezia hartu dozula, hori internetetik erosi dozu, edo holako dendaren baten erosi dozu? Ez, galdetzen ibili nintzen, da nik, holako gauzak eta urrestia eta lortzen du, daukate lagun pare bat denda, produktuak eta lortzen dituztena, urrestia, zantziaten, urrestia kaja oso eskatu behar dugu. Kaja osoa behar duzu gero, zuk erabildu, ze beraiek gauza batzuk gero saldu alizate dituzte, baina hau guk ez du salduko, orduan, hori internetetik, eta honekin espezia honekin beskatzen zieten, ez da izen bat eskatu behar zuten. Orduan, egia da gaur egun internetetik horrelako gauzak eskatzeko eta... Bai, bakarra eskatzeko ondo bat horrela. Bai, agian astebete tardatzen dizu, eta, baina, bestela, Etiopia aldean eta basabize eta espezia ugre badozu, ez dakit, errez aurkitzuko dozuen, segero familia bakoitzak itzen dau, beria propio, orduan joeten die, zazpi espezia horrek erosten banan, eta gero etxien bakoitzan guztuen arabera, itzen daue bata edo bestia, bakoitzan bere berra. Eta gero, itzen da biena dabe ez dakit, gozaltzeko edo ingo daben, bauki holan gurin klarifikatu bat, Indian gi gurina daukien bitartian, han, Etiopian deitzen jako niter kibe. Eta da, holako antzerako zehozer orduan, espeziak horrekipe bai nahaztu itxe itxuste, eta ez dakit igual gozaltzeko erabiliko dauen olako ogitxi gorki batzutkin, erabiltzen daue, gurin espeziatu hori, kosinatzeko. Guk egia da, gure asmoetako bat bada bain, aldala mundu guztian zehar, june herrialde ezberdinak ikutzen, eta, urrengoan, Afrikatik ekarriko izut beste, oiaskoa beharrean, zegongo da, agian jente bat, nik, egia da. Zer, jirafia inbezu? Ez, jirafia ez, baina kokodrilua lortu aldut, zebra lortu aldut. Zebra? Bentan? Bai, saltzen dut, Hori ze aragiko dut trinkua, hori asto aragixara, moduen? Bueno, saldixa jaten da, moduan, ez? Saltzen dut, hemen... Saltzen da bie, hori bai, lortzeko izan bidala saia. Izostua saltzen dut, guk hemen, lortu izan dugu, internetek kangurua jan izan dugu, kokodriloa jan izan dugu, ze gehiago jan izan dugu,
zebra uste dut jan izan dugula baita, eta bado, izostuta ekartzen dizute, eta formato ezberdinetan, solomoa, azpizuna, hamburguesa moduan, bai, bado, horrelako web horri bat, eta deitzen da, haragi esotikoak. Eta han, daneti daukazu. Ni Etiopian ez, baina, justo mugan hor, Aspixan, Etiopia Aspixan, Kenian egondakoanaz, eta han, zauen lehen oso jatetxe ospetsua, gero, etzabien itxi, baina ja, etzan gero izena hain ospetsua karnibore deitzen zen. Eta orduan han, esaten zen lehen, alzala lortu hori. Gurosun animalixan, aragisa, oran Afrikako animalixana. Baina, gaur egun... Izatuta debekatuta doden animalia baita ere, izatzea. Bai, aintzina eta holan izaten zen, baina niko nintzen 2016an, eta ja aurreko 10 urtetan ja bakarrik izatzen zen hori. Txala, oieskua, arkumia, igual kokodrilua edo igual bai, baina bestela, ez zauen olako animali exotikorik. Nik uste torrei babestuta dauzela. Hor badaude batzuk, aztegia dituzte, guego Afrikan egon ginean, inua erolakoak eta bazeuden jateko aukera eta bazeuen, eta dauzkate, impala, erolako oreinantzeko, hemen oreinak eta bebai, aukera dagoen merkatuan, dauzkatean ere aztegiak horrelako animalina, hortako espreski, hemen gut daukau moduan, behia, ero txala daukau moduan, hangoak hauiek izaten dira, eta naiz eta, esan dagoa, oikoa da, oi askoa toki guztietan aurkitzea, ero arkumea, beste haulako haragiak ere aurkitzen dira, eta egia esan, begiak itxita galdetuko zer da, nik batzukin esango nuke eiza dala, baina hortik aurrera, ez da, sabore oso berezia ez, hemengo eizan alderatuko nuke ni pixkat. Bai, geixo testuri izaten bada, ez? Eta zapore fuertiak, eta holan, kangurua oso gorria, haragi gorria iruditu zitzaien hemen, kokodriloa 2 aldiz jandut eta... Gero bakitzu mundu osoak gero esaten dago ez, kokodriloa jaten dagoenean da, olako haragi exotikoek jate itxuzinen da, ez dakizu lan identifikatzen, mundu osoak esaten dago, oiasko zaporia. Bai, baina da, oiasko zaporia eta ero da, zapoa rapearen testura, ero itxura dauka, orduan, da, ni zitzaidan gehiagi gustatu. Zima, taki. Orduan hobe oiaskoa zuretzako. Aukera, oiaskoa, ero zapua, jati. Oiaskoa, ero zapua. Ni hemen, esan dakoa, aurreratzen doa, pixkat, gero behar ditugu, barazkiak eta txikituta behar ditugu, ze kasu hontan, birrintzeko aukera badao, baina ez ditugu birrinduko, eta nik tomatea berez errezetan jartzen zuen, tomate batzuk, tomate birrindu ekarri dut, eta tomate kontzentratu ekarri dut, baina berez errezetan jartzen zuen, 3-4 tomate, eta eskura espaduzkazu 3-4 tomate, tomate birrinduarekin berdin, jongo da. Ordan, hauek, txikitu eta uxe. Hori, Kenian egon nintzenean, joan ginen jatetxe etiope batera. Eta han aukitzen daue olako krep, baina eskidie olako ondixak, Osa, ondixak, injera deitzen jake. Eta horrek itxena, krep finak, hori itxena, han zereal badaukie tef izenekoa, da zereal horrekin da urakin itxena, krepa handi bat, eta gero aukitze dituzte, saltza eta gixatu desberdinak. Ez que ez dakit argazki bat sartu leiken, baina ikusgarri xa da. Horre ikusten duen hori? Bai, mesedez. Eta da hori, injera bada olako krepa handi bat, eta gero dauzka saltxa desberdin pila bat, igual 10-15 desberdin. Eta hori guzti iten da, hori da, komunitario lan da, hartzen duzu, holan krepa eskuakin apurtu, hori ez, busti, jan. Alberto, Bruselan ez ginen egon Etiopiar batean, ez? Bruselan da berdina izan zen, jarri zuten erdian janari piloa, gero, eta hortik jute zinen, hori pixkat hartzen danetik, eta ez da izer, gero, arrozabe bat zegoen, da dana oso espeziatua, eta... Oso espeziatua, eta mai guztia beteta. Beraz, doro guat hau izango zen, injera horretako, betegarritxo bat, edo saltzatxo bat, ez? Bai, eta enaizena gogoratzen da, hori, errezeta oiaskua, ez da, duela 7 urte izan zen, eta gauza pilo bat jangen ditula, eta bereziak, eta oso ondo jangen duen. Egia esan, nik gustatzen zaiten, izan behin, hortanetik aurkitu. Iso lan exotikoa eta... Izan berezia aurkitzia, ez dakit. Ez da erreixa gaur egun. Bueno, gaur egun, hiriburuetan da badaude, horregatik, pila gauza dauzela eta... Libaniarrak eta olakoak eta... Madrien badau gainera bat, nik uste dut dela, estatuko bakarra da, Nuria deitzen da, eta dauka, injerak eta, Etiopiakoa da. Bai.
Bueno, nik tipulatxa moztuta eta oiningo duana da, gutxi gora era, gure pazientziak denbora dauka. Horrek, nik uste dut ordu erdi utziko genuen hobeto, baina errezetan 20 minutu jartzen zituen, eta errezeta hau, atera indut nik, hau nik, ulertuko duzuen moduan, hostele izan, errezeta etiopiarrak eta ez genituen zautzen, ero egiten, hau internetetik atara dut, eta hain duena, hau pixkat, zer ez, uretatik eta garbitu, ja, ikusten da, azidoa, limoian azidoa, azida bere lan aiten, eta gero gorritu ingo ditu. Eta holan, beste kuriosidade bat Etiopian daukiena plater honekin lotuta, da emakumeak ezin diela eskondu hori kulturalki da, matxismoakin oso lotuta bebai, kulturalki esaten da ezin diela eskondu, doro bat on bat itxen ikasi arte. Zupetzeta oso hori normala dela? Ez. Hori da, gure Euskal Herrira ekarrita, ez, gaina hori da, emakume batek marmitakoa ondo egiten ikasi arte ezin da eskondu. Hora, aintzinako pentsamendua da, nera mamak, 82 urte dugu, da noixian behin esate doz, da igual, Denis uste bakarrik etxen da, da, Denisko itxata, zein bidau da, 32 urte dauko, ingo dauze, jatia gura badau da, gozia badauka, ez? Baina hori, bueno, gaur egun da, kutxinaka baina tristia dana badabidatzen. Patrira batzutan, olako komentariok erentzuten dizkizula, 30 urteko jendeari. Eta hori bai dala, ez tristia, ez? Entzutea, jende helduai agian, bueno, disko gorra ezberdina daukate, eta beste pentsa molde batez, eta hoiei, broma egiten dizuzuk, moldatuko da, ez dago zezilko. Baina, inoiz entzuten dizunean, 40 urteko pertsona bati olako zerbait izaten, bueno, mesedez. Bueno, parkatuko diate nire lagun etiopiarre, baina nik oliba olio ere biltzen dut, orduan oliba olioarekin gorrituko ditut. Lehengo, esan bezala, erroak, eta gero, gure oiasko pusketak. Erroei gatzik ez diet bota, horren gatza, errotak, uste dira, erroak ez, errotak. Moiejak, jakin dezazuen. Ez duenak ulertzen, iz batzuk egia da, guretzako ere, berriak dira. Txorienen kosinatzen ikasi, baina bai, holan, sukaldaritza munduan dauzen honek hitzak euskeraz ikastia be, ez da utxartu. Ez da utxartu, baiz. Hau hemen, eta eroin Patrizia Biteli eskatu behar dizudana da, alde batera jotea, ze hau... Honek salto ingo dau. Honek salto ingo dau, urarekin bustidu. Hemen ondo. Zu badakizu, honen dilasa, joan dikun pizkatortik, zu badakizu olio beroa eta ura ez dira oso lagun honak, zer dago beraien artean, beitu. Historian atzera inbarko genuke eta horratarako genuke. Harreman estua. Bai, Erromatar garaian, ero Greziarren, ero antzinako Txinan, arazoren bat izan zutela beraien artean, eta baina egia esan ondo ez dira konpontzen, orduan honek txinpartatzuk botako ditu. Ero, beti inaldu, hartu. Eta nik nire lankidearen hobe beharrez. Lehortu. Apurtxo bat lehortu da, horrek... Honek txinparta botako ditu, baina gutxixo. Hala, honek ingo zu atara. Bai, txandatan, atako ditugu. Nire horrek errotak ustetan atila bat. Ez dauka jendeako itxuraik, eta oso... saltzen dituzte gaina gaur egun garbituta, terrinatzotan, eta gibelak eta jendeak, eta prezioz. Baina honek errotak geroz eta gehiago olako jatetxe moderno txotan eta zatzeitxuzte, Da nik uzot jendia gutxinaka oitzen doi, ala igual etxean itxeko ez dauke utxuradik, baina... Etxean jendiak ez duiten ezer, Patrizia. Jendiak gero eta gutxiago kozinatzen du. Txorien ikusi ideiak hartu, eta igual, errezetako lan pausos pasu egin, igual ez, baina, ideiak hartu? Zuen seme alaba datorren urtean, Unibertsiadera junbar badira, hartu eta jarritzazu txorieneko bideo batzu pasatu, telefonoan ikusiko dituzte, agian, Baina ondo etorriko zaiez, pixu batean edo, tokatzen bazaile bizitzea ero, Bai. Baina, orduan, ideia gutxi batzuk, Ez dakit igual doro guatau egingo da bien, baina behintzat, dilista batzuk, olako basiko batzuk, bai, Hortan nik uste gazteak badirela animatuagoak ero, Zolan, zapore berriak eta probatzen. Hone probatzeko, bai, ni petzitu baiet. Bai, Bai. Pero pentsatu nahi dut horrela direla, animatu direla gehiago. Bueno, hauek, gorritu eta ero prozedura gure betiko
oiasko saltzan egiten gendu moduan izango zen, Hartu, gorrituko ditu gure oiasko pusketak, eta gero ekingo dituguna, apen gorritu eta aterengo ditugu, eta kipula erregozten jarriko dugu, Eta gero, kipula pixkat erregozita da benean, oiaskoa berriro barrura, eta pixkanaka gainerako osaia botatzen jungo gara. Hemen esan dakoa, zuen etxeetan agian izan ez duzuena, jengibrea freskuan lortzea erreza da, baina ez duzu izango agian, ero hautzean badukazue, hautzean erabili, eta ero, hori, berber nasketa hori. Atara behar dugula, momentu batean oin ingo dugulako mosketa bat, eta Patrikeetanik txuleta behiratuko du, edo interneten sartuko du. Eta ze espezia bihar ditzu zeuen bereber espezia itxeko. Berbere. Berebere esan dut. Berbere. Ez da berebere. Berbere. Berebereak rasal janut igual dauke. Bai, haie gehiago hori. Bueno, pixkanaka itxura hartzen ari da gure doro bat errezeta. Behin gorrituta oiaskua, indiogu hor kipula bertan erregozi pixkat, oiaskua berriro barrura, eta oin, berakatzak, beldur gabe, lau buru, lau atal, buru ez, eskerrak. Bestela bai atarako zela bixi. Bai. Gero, tomate kontzentratu eta tomatea. Errotak bukaeran bota betzazu. Errotak gero, bukaeran, bai, azkenean botako. Azkenengo 15 minutu ongo dira egiten errotak. Osondo. Eta ontxe, zigorrek bota bitza ardoz txurixa, baina lehen aipatu dau, errezeta hau originalki, itxen dala esti urakin. Hidromiel deitzen den, garagarduan arbaso honekin. Orduan, nik ezakit entzun duzuen hau esti ura, baina erdiaroko serie da pelikulatan eta agertzen da edari bada, Osakizunerako, Harry Potterren Juego de Tronosen da olako, serie handixetan bai, pila bat agertzen da. Orduan, izaten da, estixa uretan disolbatzen da, ditzen da olako likido bat, eta gero hori legamixakin hartzitzen uzten da, eta horrek, hori izaten da, historiako lehenengo edari alkolduna, Lehenengo edari alkondula, antza, gresiarren garaian eta hori esaten ziren, da hori anfora handietan dara matez itxustela, pero eskerrak ardoaz mote zutela. Gero ardagoa duzan da horrekin zaben agur. Egia, guk hau Bretainian eta badukate ohitura hemen ez bada iritsi zerbait izango da, eta hor aldekoak izango dituzte, eta ez aldekoak, baina etxean antza niko erresa ida egiten, ez dala oso zaila egiten, baina nik egia esan hemen entzun gutxi, eta ez da inun saltzen duten, nik internetetik erosi behar nuen, zestut inun aurkitu, eta Bretainian ikusi genuen. Nik hori blog asko eta irakurri izan ditut, hori aldozula, garagartua etxian da emototzue pauso nola egin, eta hortan badaue errezetia itxeko estiura etxian. Beraz, ikertu nahi badozue, hor, eta gero gainera alkohol maila desberdina dauzela. Alda izan, 10%-etik 20%, alkohol kopurua daukanak estiurak. Beraz, suabia gure baduzu, edo fuertia gure baduzu, supro hausinuna fuerti izan. Bai, fuertia zan, eta, alkohol... Oso gozua igual, gozue gisa. Ez dakit, ni ez zitenan gehiagi... Ez, komentzitu ez dutzuni. Ez. Estixa holan jogurtian eta intxaur pare batzukin askoz begot, ez da? Betikoa. Eta estia hona da, estarrian dako, eta hori, ez dakit... Ai. Minatuot! Odolik ez, baina, laster odola. Ez moztu, segin grabatzen. Zu segitze egiten, nini garra porratik. Nahi dozora laguntzia? Ez, lasai. Tirita bat dozia? Ez, lasai. Botako dio, gero bestela, atzoko, horre, gordezeinon atzoko, ez hemen atxon barru. Bueno. Ya está, baina berdin da, aguantatuko dut. Hoko temen tirita batzu nik eskuku hori aukin hauenean. Ez, baina hau da, pelikuletan Patrizia hemen hartzen dute holan, bala bat hartzen dute, polbora pixkat kendu, botatzen dute hor, eta zu ematen dute. Nik ingo hori guroso? Ez, baina sobratu da. Ez, atzoko zure biribilkian saltza pixkat oskailuan dago. Horre daukan pipermin guztiarekin jarriko diot hor pixkat gainean, eta horrek sendatuko du. Oskailuan dago. Hemen badukat apurtxo bat, No, haipiten hori patu. Bueno. Aurrak, etzazue hau etxean egin,
Bueno, hemen, jengibrea gutxi gora era, ez dakit, 3 zentimetroko atal bat birrintzen nahi naiz. Txerri haragiarekin batera, o txerri haragi pusketa bat horregongo da. Txerri eskuen zatitxo bat. Eta hau, jak, honek emango dio, bueno, jengibrea, bakizu pikante puntu bat emango diola. Hemen, eta gero, botako du gure, bueno, gaurko izarra, ez? Espezia nasketa, berber nasketa. Ai, ez dugu biatu ze zaukan. Bai, datuko, nendik temporako. Bai, oso ondo. Xelako, goxua baitu, naiz eta estiura ez hartu, geratu jaku estiuratik datorren hitz bat, dala, hau, estei bidaia, luna de miel. Bai, estei bidaia... Estei bidaia, estei bidaia delen deitzen jakon, zu eskondu berri zauzenean, lehengo ilargi aldixan, hartzen bazinun hau estiura, saukotzun semia azteko, aukera gehiago. Ez semia. Semia. Maioraz guak egin da holan mutilezkoa izateko. Bai, mutile izateko aukera gehiago. Orduan jendiek hartzen zauen hori da, horrei deitzen zotzan, hori, estei bidaia, edo estei gaua. Eskerrak denborak aldatu diela, eta gu beste sasoi baten jaio gara. Egia esan... Gero, batzuk esaten da, belaunaldixak eta konparatzen eta esaten da, eske gure belaunaldixak zenbat krisi eta gure belaunaldixak zeako txarto bizi den. Da esaten, begitxu historiara atzera da, ikusiko zu, etzarela bapte txarto bizi, Ni bai, egia da, baina puntu horretara iritsi garela gu ere, bai. Ni da, adigin batean batzutan, nerabe hauela, letxe, ez daukate, odoli gero zer guk onena garaian holan batek birxikletan pasatu eskero hartu botellina da botako denion. Gaur egun pasatzi jesu eta berdin zaie, lasai, be happy eta ez da sartzen nahi zen ero. Igual bai. Eta bueno, hemen estiura ez, baina esan dako, ardo txorrota daun bat, temperatura igoko diot, hemen pixkat lurruntzen utziko dugu, eta gero, bakarri falta zeizukuna hemen, erroak sartzea, errotak, eta esan dako, gibelak izaten baituzue baita. Eta batzuk egiten dutena hemen da, gibelarekin, hori, untxiarekin da asko egiten da, loditzeko saltza ere bai, egiten da, noizean behin izan duzun pikada hori, ogiarekin, almendrakin da hori, hor, gibela, bai, frijitu, erabiltzen duzun animaliana, gibel hori frijitu, eta ero, baita birrindu eta hori sartu hor. Eta horrek ere, loditzeaz gain, zapore potente ematen dio, baina hori untxiarekin asko egiten da, eta erbiarekin olako erzetetan, gibela birrindu eta hor sartzen da frejituta, eta gorputza ematen dio, eta zapore altzatzen dio, goimenditara. Hauek, txotz bat aurkitu behar dut, eta era esan dakoa. Olakoa? Bai, olako. Ez que hau, hemen laneto dioko. Laneto dioko. Honingo diguna oin, bat, Hora, zulotxuekin saltzia barrurak izartzeko. Bai, eta gero hemen, zu motelean, txak, hau esartuko ditu eta utziko ditu azkenengo, oin hone behar ditu 10 minutu. Gero berriro hauek sartu, beste 10 minutu, eta ordurako atarako doro guat, zertan ama? Doro zer? Doro zer. Eta hor utziko ditu beste 10 minutu. Eta gero, nik uste dut gure errezeta, gatz puntuan da, piper beltzean da, holan, probatuko du, eta gero, dastatze beste izango. Bueltan gaude, eta bai, oraingoan ata ditu berber espezia nasketak zer daukan, eta 7 baino gehiago. Guk aurkitu dugunean behintzat, 7 baino gehiago. Igual 7 izango dien agusixak, baina dauka tipula, dauka irakatza, dauka gatza, dauka piper beltza, Jamaikako piper beltza, piper hauz gozoa, piper hauz mina, daia, 7 goiaz. Jengibrea, kardamomoa, fenogreko deitzen dane gauza bat, kanela, intxaur muskatua eta martorrea. Zebat? Jamaika. Ni 10tik aurrera txamarrak ez dauzka, eta hanketako zapatiak endu barri jot, eta galdu itenaz. Eskerrik asko, baina... Bueno, kontua da, gure arrautzak esan dako utzi du 10 minutu egiten, guztira, amarna, berroei minutu, 50 minutu itzen ditu, gure arrezeta honek. Arrautza sartu ditugu,
Eta, bueno, hor ondo, ez dakit, saltza pixkat barneratu zaien ero ez. Tipo entzutu baiet. Baina asmoa, bueno, hori da, ez? Aragi pusketa batzu jartzea, eta ero arrautza erditin moztuta, eta haber, hor zerbait hartu duen, ero ez. Ez kolori hartu duen barrutik. Hori da, usaia bintzat, badaukago, eta ni dastatu dut, bakizu niri dena dastatzea gustatzen zaidala zerbitzatu baino lehen, gatz puntuan eta jartzeko. Eta gure berber nasketa horrek, pipermina badauka, Baina pipermina dauka... Dexente? Ez dakite, Oso sensible zabizu. Bideli gaur, bai, azken aldian nago pixkat, ez dakit. Zati da, baina pixkat sensible nabi, alde horretik. Zeran geratuko da rautza? Ba, behitu, ez zailo barneatu ez da. Nik uste nuen hemen digolan ikusiko genituela aritxo batzuk, baina horrek... Hori, saltzia jarri gainik da, behitxu zerako kolori hartu dauen, Eta, ez dauka, inungo problemai. Eta hemen daukazue, gure Etiopiako Doroguat errezeta. Klasiko handi bat, bertara juten zatenean, dastatu beharrekoa. Ba, bueno, ara joan ez, baina txorien eme bai. Txorien bertan. Aukeria badauka. Bidaiatzeko aukera daukagu, etxetik bertatik. Hori da. Bueno... Nik, hemendik helduko diot, honi... Hemendik olan satitxo bat, eta rautzan beste satitxo bat bai. Zalda wixi, pikante... Bai, lehen saltza bakarri probatu da danean, bizia biridute zait. Bai guztai, behitu. Nesa, ziren, arrautzago zeixakin, behitu, proba arrautzago zeixakin. Heitzitzen jako. Bai. Holan, intentsitatia. Baina, behitu, aukeran jarri behar dut, ez? Afrikako bi errezeta da mazkiu, ez? Bai. Hau, eta beste esan, Jasa. Jasa. Jasa oiaskua. Agian hau gehiago gustatu zait. Bai. Bai. Behitu, ba, nire bai. Eta ontsa nik ekarrikot, entxalada bat, txiriuek. Bueno, eta Etiopiatik ez dakit Mediterraneo aldera edo igual, ez? Txitxirio entxalada honekin. Nik betzeko baiet. Bai, baina urruti eskarau. Ez, bueno, perrexilla, bai, pixka gorau. Mediterraneo aldera. Orduan, txitxirio entxala bat, ez dauka misterio handirik, baina, kontakotzuet zela lehengoten. Lehengo, hidrataukot kuskusa. Eta gero moztuko ditut, bai luzokerra, bai tipula gorrixa, oran lauki txikitan. Eta gero, onduko tentzala da, txitxirio egosiekin, maazpasekin, eta ingot gatzospina, olixua, ospina eta rasel janut espeziakin. Eta bukatzeko, jogurta eta pistatxo batzuk. Ona, osasuntxua. Bai, eta balio digun erdian jartzeko. Hori da. Ez, Etiopian nik uste dut ez dakit errezeta hau ezagutzen duten ero. Injerakin igual bai, egingo zen. Bai, aukera dago jateko, ez? Bada holan eskuekin ero jateko aukera. Eta jendeak esango du, eskuekin jaten dute, eta ez da izan, baina, kontutan izan, han, garbitasun kontuekin eta oso zorrotzak direla, eta, beti jateko, paskaltzera doazenean, jatera doazenean, eskuak han badaukate ontzi bat urarekin da jaoiarekin, eta eskuak ondo garbitzen dituztela, eta, Ja, nik hori ikusi dut, baina zuk atzango zu ontzi bat. Urez eta xaboi izuetetan. Eta batek itxen dau, eta gero bestiak. Eta gero bestiak azkenera heltzen danean, ur hori garbi ez dau. Ez? Ulertza oso? Bai, agian bai. Horrekin salda bat egin alda gero. Hori da, ez? Osea, hori garbi ez dakit. Da, bueno. Bueno, aukeran seguruenik eukingo balukete, aukera daukatenek, txorrota gu bezala izatean aukera daukatenek, txorrotarekin garbitu eskuak eta hobetu, ez? Nik ez dakita honein dikiten duten, hori ontziaren egia da, ohitura dela hori, baina, bueno. Eta osagaien artean ikusten duzu lan zehose arraru eitzen jatzuna nik jatia edo? Bai, maspasak. Maspasak, hori... Eske aldatzen da. Baina ikusi jut, lehen ikusi jut osaia, eta esan dut, hau, Patri zer dabil. Gero zibilikoan, gatxet inspektorea bezalan luparekin eta kentzen, ero... Baina, itxu, enaz oso maspasa salia, baina hemen, txikitu ingo itxu, txiki, eta emangotzik oso eta zer da, baina ez daizuna, azkenean, bitu, maspasak eta datilak gustatzen zaizkizu. Bai. Maspasak badaukate alde batetik testura pixkat datilana, zapore, ez dizut esango berdina dela,
baina olako gozo ikutu bat ematen diote, ez da zerbait psikologikoa izango? Nik uste dut psikologikoa dela, edo behin sartu jatela eskatela gustatzen, eta oin ikuste ditzutan bakoitza, eta kendu itxe ditut. Bai, baina, bueno, a ber, noixian behin igual gaztaiakin edo probau izan ditut, Eta? Bueno, jangarriak. Probatu alduzu, egin zen duen errezeta hori, tati jakin, hartu, maspasa, banan iriki, holan, rak, gero hor sartu kakaoete krema, kakaoete bat erekin estali, eta ero txokolatean pasa, ez, baina egia da, negarrez azibidez. Baina egia, a ber, nahi dut esan, noan da, zenba gauza daude, buruan sartu zaizkigula, o txikitan, o kaskazerrean, ez dakit zegatik. Bai, esatzula gustatzen. Eta abi pasak, ez da. Ez da? Nire gustatzen zaizkit, abi pasak. Nik dana gustatzen. Baina, egia da hori, daudela gauzatzuk. Ez da, txikitan, sartu zitzaion, ez da gustatzen, eta ero ez dituzula jaten, inoiz. Eta ez dituzula agian berriro probatu 5 urte zen egintunetik. Bai, zentzua ez daukala, baina ez dauka logikarik. Ja, baina olakoa gara, eskotan, Ai, negarrez nabile más pasen kontuak. Seguruen. Bueno, Etiopia eta gehiago esateko, guk egia da, lemona aipatu genuena, kafe inguruan egon ginen da. Bai. Kafea beti dana Kolombiakin eta erlea sinatzen du, Jamaikako kafea eta hori, baina kafea, lehen aldiz, Etiopian hasi zirela, aurkitu zutela, landarea ongo zen, baina bereiek izan ziren lehenak hori hartzen. Gero, herrialdearen gehiengoa musulmana denez, txerrikirik eta ez dute jaten. Bai, ez plater, vegetariano da, vegano pila bat daukiela. Ditxu, honekin posik egongo zin. Eta, itxasoa ere, badaukatenez, arrainekin eta badaukatela kultura ere arraina eta jatekoa, baina gehiago, arraina ere jateote, baina, lakukua, gehiago urgosoko arraiak. Eta nik hor gertatu zen, Andorran egon ginen, korrikalari keniatar batzuekin, eta haiek hori bai, arraia jaten dutenean, eginda ez, urrengoa. Osa, behar dute, egon behar dela, ordu erdi egosten. Bai, jaten dute, marmitakoa prestatu nien. Utzi nuenan, isa gordinita eset. Bota nuenan ega luzia, zua itzali, eta begia jarri zitzizkin nuan platera moa. Zei da, egiten hau gizono. Eta gero, kontuatu ziren, derrigortu, exigitu inzidaten, mesedez, beste 10 minutuz, arraia ondo hilda egon arte, egosten usteko. Ondo kozinauta. Bai, oso ondo kozinauta. Bueno, ikusi osue, gure kuskusa ondo kozinatuta dauela, hau bakarrik, 2-4 minututan eitzen da, eta ezkenean, egin biosuna da, kopurua neurtu, eta ez da gramoka da mililitroka da ez da esebes. Nik hartu dut olako ontzitxo bat, eta da ontzi berdina kuskusa eta ontzi berdina urberua, naztu, eta bakotzu kuskusa, 5 minututan. Eta oso klasiko da, maspasakin. Maspasakin, bai. Jaten da, horregatik sartu ditxote. Bai, tabulea, tabulea zenean, maspasa, piperrak eta hori, eta... Ni gustatzen zain, ni tabulea... Horre, frantzea, alpetan dagoten garenean da hori, egia da, dendetan, da supermerkatutan da tabulea, saltzen dute ja prestatua. Ondua, martorriarekin, da espezie ezberdinekin, da ero maspezikin da, eta mendira juten garenean da, ez da berotu behar ez ezer, goxua dago, hola anterrin egiki, eta jan, eta azkenean, hidrato pila dauzka, eta... Bai, hona da. Bai, berdurak ere izate ditu, orduan intez gargatzen da. Hone, perrexia bota bizatera, ez igual... Euskaldun du. Bai, ez, tabule... Euskalduna ez da hitzen, baina. Bueno, ospino olioa gustatzen zait. Ospino olioaren hori espeziak erabiltzen ideia... Betxo. Bai, ekarriko zazu ontzitxo bat olan egiteko... Katilu txiki batean? Bai, hori gatz ospina, ez? Normalian itzen dozu, olixua, ospina... eta gatza, hori zen da klasikoa. Eta guko inguan, gehitxu bihotzau, Russell Hanut espezia. Berak, emateko, hori ikutu exotiko hori, ez? Ontxe, Etiopiara joan garen moruan, zehose desberdina itxeko. Eta bere, entzalada kontzeko eta beti erabiltzen da berdina, baina ni gustatzen kandu isien behin, hori, siapia sartzia, estia purtxo bat... Limoiakin, ospina beharren, ni oso etxean ez dira, baina ni oso limoizalea naiz. Ospina ere bilu beharren, limoi zukuarekin. Espezia bat sartzen bozu bai, behitu? Bai. Oso ondo doia.
piperrautzara bela duzue. Bueno, behitu, handa gane beste Etiopian, eta gaur txitsirioak ere beli behar duzun ondan, humusaren antzeko errezeta olako krema bat egiten dute, Xiroa. Bai, eta hori egiten dute txitsirio irinarekin. Txitsirio irina nazten dute beste osagai batzuekin, eta olako krema bat, eta bai erabiltzen da, erabili alda betegarri moduan, ero bestela baita, lehen esan duguna, ogiarekin, honen hartu eta jateko, eta benetan eskuekin horrela, ogiakin bultzaka, ezke ni oso arrautza frijitu zalea izan ez. Eta nik, enuen aurrertzen nik uste dut, ez da izan bat urtekin ikusi nuen lehenengo aldiz norbait, arrautza frijitua sardeska eta labanakin jaten. Eta behiratzen nion, zer ari da? Osea, oberena munduko gauzarik oberena da, arrautza hartu eta ogiarekin bakarrik, ez du behar zer. Eta ogiarekin txof apurtu eta, horrelako plazerre nik, nire bikoteak eta seme alabak, jaten dute ogiarekin, baina gero ez dute ondo garbitzen platera. Eta nian hau beti txoiten nire ogi zatiarekin, eta garbi gaiura garbi juten dira platera, baina garbi. Bakizu, arrotza pixka gorringoa beti itxasten da behian pixkat, baina bestela garbi. Eta placer. Etxu mazpasak, moztuko ditugu zati txikitxotan, esan dut zuten bezala, eta gutxi, Bai, gehiagi, zerrezeta ondan, lehen esan duguna, gatz eskuka da bat eta hori, baina mazpasa espada. Holan, apurtxo batzu bakarrik, jarrik. Nik bi entzala dingo itxut. Bai. Eta bako txandako bat. Dingo. Ero bat, biontzako eta lantaldean dako beste. Hori da. Bera itxu, hemen ingo zulo bat erdixan, hau da, entxalada ontzeko. Orduan, hau, hemen txe. Bale, espein hori berezi hori ez? Hori da. Eta gero, jogurra eta pina... Hori da, eta gero erdixan, gero nahasiko berriz, baina erdixan jarriko zau hemen txe, jogura purtxo bat. Eta pistatxoak. Hori da, igual pasa beste koiaratxo bat. Bai, mesaz, hor da. Horantxe. Eta gero, jateko sardeska ero koiara? Bai, sardeskakin ondo. Bai, ez? Hemen itxeingo olako zudotxo bat. Azte bukara honetan lagunok, badaldin badukazue lagunekin, erolako zerbait, hemen daukazue ensalada freskagarri bat, ezberdina, erraza egiten, eta Russell Janut espezia nasketa espaukazue, imaginazioa. Piperrautza, kurri pixka bat. Bai, menda ostotxo batzukin bai, ondo geratuko zen, ezta? Hemen txek gure txitxirio entxalada. Taldeantzako. Eta gurezako handia. Noski bai. Naztu, igual, orduan. Bai. Hori da, naztu ingo. Horan, entxalada errusiar bat bezala, baina... Nik egin izan dut, maonesarik ez izan, jogurt krematxoak izan, eta jogurtarekin, eta erolan ospinero zitriko bat bota, eta, noski, ez da berdina, baina oso guzua eratzen da. Beitu. Eta beste kutu bat ematen diolako... Bera gustatzen gatzen. Bai. Oso ona. Oso goxua, Oso goxua. Espresioan ikutua, jogurtana. Bai. Eta niri batez ere, ez da gitarrapatu dizu mazpasak. Ez da tarrapatu hondigan. Bihar arte. Agur.